Ez dakit gaurko gonbidatua nundik etorriko zaigun. Edo handik, edo hemendik, auskalo. Janire Etxabe dantzaria izango dugu gaur saioan. Dantza vertikala egiten du. Ez da Spiderman, baina armi-armen moduan ibiltzen da hormetatik eskegita. Dantza izango da gaurko gai nagusia, kuia betea polenta gainerrearekin prestatzen dugun bitartean. Lehen geldiunea Iruñeko Avenida Hoteleko Kabo jatetxean egingo dugu. Abangoardia eta tradizioa nahazten dituzte euren plateretan. Hoien erakusgarri gaur eskeniko diguten errezeta izango da. Porru errea azafrai, kabiar beltz, gari eta porru saldaregin. Goi mailako beste plater bat dastatzeko aukera izango dugu. Arena hondartzan dagoen eskultabernako errezetarik ezagunena da hain zuzen ere. Glutenik gabeko txibierroak. Goi mailako sukaldaritza eta altuerako dantza. Gaur zeruak ikutuko ditugu. Juhu! Kaixo lagunok, eguerdion, hemen txenao, Janire Etxabekin, ongi etorri, zer moduz? Oso ondo. Hola, neon beira, ennekin nundikan etorriko zinean, oinez etorriko zinean? Noski baiet. Oso kaganian edo, vale. Bueno, zukalde zemuz moldatzezea? Kilikolo. Kilikolo? Bueno, earki pasatuko deula, zeion. Elkarrekin ningo deu kuia bat, labian erreko deula, gio betegarria jarriko izkio, jarriko jo gero polenta gainean erretzeko, eta ingo deu krematxo bat asana joana, eta gero limoi pixka gainetik botatzeko badana bixigarri pixkaten bateko. Ados? Primeran? Primeran. Adi lagunak, saio bikaina eta txintxilik gabilgo geha. Bueno, lagunak, eta Janire, garatuko izun nundik noa ibiliko gehan, bale? Lehen da biziko eta behin ningo deuna da, pepita kendu, gatza pixka botako jau, eta labian erreko deu, bale? Kuia. Gero ingo deuna da, labetik atea, eta ingo deu barrukoa pixkat kendu, eta ingo deu betegarria prestatu. Azteko tipulina gorrituko deu, botako deu alberdinia, botako deu barren gorrik, botako deu baitarek kuia ibarrutikan kentzen dio aragi pixkat hori, tomatia, eta ingo deu landu pixkat, eta hori ingo deu kuilan barruan sartu, bale? Kuilan barruan dakaunian, baitare jarriko dio, hemen dakau gazta freskua, burrata kasu hontan, jarriko dio gainean, eta hemen polentakin ingo deu, zerbait berezia, ingo deu, bexamela bat izango bazan bezala, baina pixka loditxuagua, ingo deu polenta egosi, ura eta esniakin, egosita daunian, botako dio gurina risoto antzeko batiteko, eta amaitzeko arrautza. Eta hori ingo dio jarri hor gainean, bale? Eta ingo dio labian erre, eta hori izango da plater principala. Eta pixka eta berazteko, esan dizuten bezala, perexil pixka pikauta eta limoia gainetik botako dio, eta lagungarri bezala ingo dio saltxatxo bat asana joana. Asana joan hola ingo dio, baratzuri ale pare bat ondo gorrituko ditugu lapikuan, botako dio basana joa bertara jengibre pixkatekin, eta egosita daunean, ez negaina bota, birrindu eta prest. Errez, ezta? Oso errez. Oso errez, bale. Bueno, ni hasiko naiz kuia laben sartzen, eta barazki hauek erretzen, eta zu lagundu jazu mendikan bi baratzuri aleatea, zuritu erretzeko, eta gero azena joa zuritu, bale? Primeran. Primeran, bale. Oso ondo. Bueno, eta aldi berian, itzen inbiarde, bori izatea zaiena, Bueno, zer da zehazki dantza vertikala? Baki dantza dala eta baki txintxilik gabiltze zeatela, baina zer da zehazki? Ba, dantza vertikala, soka semiestatikoarekin egiten dan dantza bat, eta arnesarekin, eskaladako arnesarekin. Horretarako behar duzu ere rija, rija da aseguratzeko elementu bat. Bale, mosketoi bat bezala izango gendu? Ez, da, mosketoia, eta horretaz gain, aparatu bat, nun mosketoia sartzen duzun,
eta aparatu horretatik soka pasa behar Eta duzu. hola, rit jaisteko erabiltzean Hori hori, da, ezta? hori da. Xerbait badaki, baina ez dakit. Eta gero, esan dezu soka, berezia dela soka Semi-estatikoa, bai. Semi-estatikoa, Bai, zer nahi du ez da esan eskalada soka bezalakoa, eskaladako soka elastikoa da, dinamizatu behar duelako erortzen baldin bazara, Vale. baina kasu honetan dantza vertikalean, soka semi-estatikoa erabiltzen da, dinamizazio hori ekiditu behar dugulako. Vale, osea, fijoagoa da, ezta? Vale, oso ondo. Bueno, eta hau guztia. Nun iten dezu? Bueno, badaki paretetan iten dituzuela eta holako lekutan, baino zehazki, bueno, azkenengo ikustaldia nun euki dezu? Azkenengo ikustaldia, itxi dazu pentsatzen, Bizkaia frontoian izan zen, Vale. sari banaketa batean, eta bertan harria manaldia eskaini genuen, eta gainera, Karmele Gizasola herri jasotzailea eta Nerea Sorondo aizkolaria bertan egon ziren laguntzen. Ze ona, ze Bai. ona. Vale, eta hor zein zan, ekitaldi baseon, eta zuek pixkat festejatzeko juntzinaten pixka postasuna emateko, o pixka... Hori da, inaugurazio galan egon ginen, bai. Vale. Eta bueno, hau grina guztia, nundik anatea zaizu, nola hasi zea, derrepente, dantza itea ondo da, baina dantza txintxilika, nola azte zea, dantza txintxilika iten. Begira, dantzan hasi nintzen, ni garai batean argazki saiotan egiten neban lan, eta bertako makillatzaileari, berarekin hitz egiten eta, adierazi hostan, ikusten ez zuela, ez nuela disfrutatzen argazki saioetan, ez? Eta ala zan, ez nuen lan hori asko gustoko, ez? Eta, aldetu estania zer gustoko nuen, eta, adierazi nion, benetan dantzaria izan nahi nuela eta dantza egin. Eta, bera holkatu ostan, eskola bat ikasten hasteko, eta, bertara joan nintzen, eta bertan hasi nintzen dantza, eta, nire sorpresa izan da, gaur hona etorri naizela, eta zuen makillatzailea, Beatriz. Bea, izan zan? Bera izan zan. Benetan? Holkatu ostan, eta Ze txikia da mundua. urteak egon naz bera ikusi gabe, eta hartu dut kriston postasuna bera ikustean. Ze ona. No había duzizuz, no se salde zu, dantza zaio... Dantza eskola batera. Dantza eskola batera, vale. Flamenkokin hasi zinan. Honekin. Bai, zu moztu nahi desunakin, hobeto moldatze zeanekin. Hori garbitzeko, aurrena ipurdaldian moztu eta gero zuritu. Bale, bai, golpetxoa, bakoitza bere teknika da eskala. Bale, oso ondo. Eta horra hasi zinan, zenbat urtekin hasi zinan adibidez hortan zaiten? Oso nagusi. Bai? Egin nituen saiakerak 18 urterekin institutua bukatu nebanean, joan nintzen nire lehenengo soldatarekin Bilbora, baleteko zapatilla batzuk erostera, bodi bat, eta ara joan nintzen klasera, baina bertako irakaslea, lar nagusian nintzela dantzatzeko esan ostan, eta nire gauzekin etzera joan nintzen, eta handik eta 10-11 urtera berriro egin eban beste saiakera bat, baina berdina gertatu jata, sortea nirea. Eta azkenean beharekin topatu nintzen, joan nintzen berak aholkatutako eskolara, eta egia esan bertan ondo oso hartu ninduten, eta horregun nintzen 7 urte. Ze, junbiarko zea eskola horta dantza vertikal bat itea, ez da, esan zizuena ezin dezula, bai, asmoa badaukat. Txintxilika. Bai, ama. Inoiz ez da berandu, ez, nik uste dut. Ez, hori garbi dago, eta zu gaina esan dezu, eta garbi usten dezu, ez dala berandu, hor zabiltza, eta gaina puntxan, ez da? Hori da. Zenbat lekutan ibilizea, nun indikant noa ibiltzea olako historik iten? Badaki kanpon ibilizea asko, ikasketak bai kanpon. Bai, lehenengo ikasketak Madrilen jasone bazan, Juan Leiva koreografoarekin, gero Bartzelona Ludovika Zoinarekin, eta azkenengo formakuntzak Lisboan eta Venezian egin ditut, Lisboan Magali Lanriotekin, eta Venezian Wanda Moretiren eskolan. Ze ona. Eta adibidez, dantzan vertikola, nundik handatorro, nun hasi zian olako dantza motak iten? Begira, nire ezagutzen nebana, zan Antoine de Menestrel, Frantziako eskalatzaile bat, eta Amelia Rudolf, Oklanekoa. Baita ere eskalatzailea? Amelia Rudolf ere bai, eskalatzailea da. Piskat eskalatzaileakin lotuta da orduan dantza hau? Nire barnetik bai, ni eskalatzen dut, eta horrela hasi nintzen dantza vertikalean eskaladatik. Ados.
Eta orduan zuz, txintxilika begatzen zinean, da aspertzen zinean, da dantzan hasten zinean, Hola izan zen. Eramaten Ai, hostien oso leku gatxetara eskalatzera, eta ni bertan ezin eskala, zuz ere egin barnean ez aspertzeko ez. Eta saltoak egiten hasi, mugitzen jolastu sokarekin, eta begira. Ze gauza ona. Bueno, eta hauz, ja txiki datik basendikan grina hau gainean, edo noiz sortu zitaizun? Dantzatzeko, bai, baina eskalatzeko ez, eskalatzeko nera bezaroan, edo. Vale. Bai, edurretan hasi nintzen sokarekin, baina... Elurretan? Bai, edurretan. Vale. Eta nola elurretan sokakin? Alpinismoa praktikatzen. Bale, ados. Bai, eta gertatzen jatana da, gero udaran, faltan botatzen nuela soka pilo bat. Elurra ez, baizik eta soka botatzen nuen. Soka, bai, eta azkenean arrokan hasi nintzen... Dantzatzen edo... Dantzatzen eta eskalatzen, bai. Vale. Bueno, eta nik pixka ditea diteko, dantza hauek, bakarrik iten dia, koreografuaren jendekin iten dia, odanetik egongoa, pentsatzen edo zein da zure kasua? Ba, gu gure konpainia, laudatzari gara, momentu honetan, Alejandra, Sara Deletaneu, eta guztien artean egite ditugu koreografiak, bai, talde lana da. Vale. Eta esan dezu konpainia badakazuela, ez da? Nola ditzen da konpainia? Arrobi dantza vertikala. Arrobi dantza vertikala, vale. Eta bertan zeiten dezu, dantza ekitaldi hauek eman, edo ze gauza gehiago antolatzen duzu? Gauza gehiago antolatzen dugu, dinglizke egitasmoa sortu genuen, eta egitasmo honen bitartez, dantza vertikala formatu ezberdinetan zabaltzen dugu. Alde batetik daude jarduera artistikoak edo emanaldiak, esku hartzeak naturan egiten ditugu ere bai, gero baita ere formakuntzak eskaintzen ditugu, bai gure konpainiako dantzariekin, baita kanpoko koreografok ekartzen ditugu ere bai, eta gero solasaldi dantzatuak ere. Bueno, eta solasaldi hauek eta holak gero ikastoletan eta holakotan, edo bertan juten dia, orain ari gara eskoletan proiektu pedagogiko batean, eta hortze egiten ditugu ikasleekin, solasaldia, gero frontoian emanaldia eskaini, eta bueno, beraiek ere zintzilikatzen ditugu, ondo pasatzeko, eta bueno, eta bueno, hor txintxilikatzeko, zer bihar da? Don bat bihar da, bueno, behintzat, hau oso ondo dikoa, hau ja prejiten jarriko, hau zikina da hemen organikoa bota, eta inbierdiasuna da baratzoriak zuritu. Esan behar nizuna, bihar da don bat, ni uste behintzat ez da ukiber bertigoa, hori azteko, ez da? Edo alda landu bertigo hori? Hori ze, arraro ikusten dezu, uste bat gatela beste motako, dakatolako nahiago dezu hau? Ez, hau primera. Bale. Adibidez euki behar da zerbait berezia hor txintxilika biltzeko? Ni pentsatzen dut bertigo alin bakazu gaizki biliko zehala, ez da? Ez, bertigorik ez, baina ere fuerte egon behar zara. Fuerte egon behar, eta alda landu bertigo hori? Batzuk pixka balin bakazu, bai, landu daitekela, bai. Zer bihar da, adibidez, zure esan desuna, indartxu egon bihar da, zeatik anor zaude denbora ustia eskalatzen nengo bazinan bezala, iaia, ez da? Bai, entrenamendu asko, konstantzia asko, astero entrenamenduak egin fuerte egoteko, giharrak landu, eta batez ere vertikalidade horretan mantentzeko denbora egon behar zara paretan, ez? Bai, azkenean biziletan ibitzen zela, biziletan ordua sartu behar dira, ez da? Paetan, eta zenbat ordu pasatzen zuen paetan txintxilika zuen gaztian zera? Begira, gure entzaiok izaten dira 7-8 ordukoak. Bai. Eta 7 ordu txintxilika? Ez, txintxilika 7-8 ordu ezinezkoa da, apurtuta bukatuko genuke. Baina egoten gara tandak 20 minutukoak, eta jeisten gara, berriro ego, gainera orain dugun emanaldi berrian, 45 minutu gaude paretan eskegita, eta gorputza ohitzeko hola egin behar izan dugu. Eta zein da esan desuna, zer fortalizatzen zuek gehiena? Badakit eskala horiak bihatz puntak eta eskugeta oso, eta hankake bai, ez dakit igual gerrialdia, o igual lepua, ez dakit desberdina da eskalatzeko egen ariketak fuerteoteko eta dantza vertikala itekoanak? Bueno, ni egia esan biak egiten dodaz, bai eskalatzekoak, bai dantzarakoak, baina gu gehien erabiltzen dugun taldea da gihar... Kore esatean dago, ez da? Korea, bai, zentrua, eta abdominalak indartu behar ditugu, lumbarrak, dorsalak... Bai, orduan abdominal asko egin behar dira. Isometrikoak, hor, topera. Nekatuta ezin da, nolako kitalde batea, ez da, hor kumbi hartzatea, tope. Ez, a tope. Bueno, bagoaz pixkanaka aurraka, Janire, hemenik, tipulinak jarrien martxan, barrengorri txikitzen jungo naiz, zure batzuiak bai, hemen daude gorritzen, gorritu orduko botako dugu. Azena joa, gero jengibre, ur pixkate gozteko, eta bukaeran gero esne gaina. Pikote...
Bueno, hemen tipulak ja hartu du kolore pixkat, baratzuriak ere bai, eta hori da, gero ere bai beste asaneioa zuritu behar dezu, eta bi hilak botako ditugu barroa, bale? Egostea. Eta nik hemen hasiko naiz, bueno, barrengorri txikitzen hasi naiz, baina ez dut bukatu, eta guantxe bukatuko. Bueno, eta oreka teixakin, laizterakazu emanaldi ehar bat, ezta? Bai, martxoaren 15ean, kursalean kanpoko paretan dantzatuko dugu. Kanpoko paretan noa beira, itxasoa beira o estaldea beira? O segun zea izeiteun, itxasoa beira? Itxasoari begira. Parraizia jotzen bau gizton indarrakin zein behar dezue. Ba, egoak astindu. Bai, ai ama, ze ona. Noiz izango da hau? Martxoaren 15ean, arratsaldeko 7:30 pase bat, eta bigarren pasea gaueko 11etan. Eta ze, harra kalian, ez da? Esatezu, bueno, aiziak indabali badago esain ondo, euri jeiten bau ere esain ondo, baina moldatze ere bai, ozer da okerrena? Bueno, euriarekin ezin da dantzatu, baina... Suspenditu ingo zan. Bai, eta beste data bat jarriko genuke, baina kasunetan aizea da gehien kezkatzen gaituena. Justo pareta horretan, enbudu bat bezala sortzen da, eta aizea jotzen duenean, kriston aizea egiten du. Karo. Baina hori ere bai, narrizkutsu alda izan aize asko balin badao, ez da? Horre asko balin badao bertan bera utziko zu, ez da? Bai. Mesedez, eurik ez da aize asko ez, Bestela ezingo dugu festa giroan ibili egun hortan. Kandelatxo ekipini. Kandelatxo ekipikoitu goi da. Vale. Eta ze ondo, hor orduan ze ondo, hor behian txalaparta, zuego jan, zenbat iraungo historiak? Pentsatzen dut, 75 minututan geratu garela. Vale. Eta emanaldi ederra izango da, momentu batean dantzariak musikari bilakatuko dira, eta musikariak dantzari. Behaiek dantzan txintxilika jarriko dira bai? Zintzilika ez, baina zioz erkeinu bat egingo diote dantzari. Bai. Eta zuek musika zein behar dezue, nola behar dezue, o abestu behar dezue, edo sorpresa, horretarako etorri beharko zara ikustera. Baina, bai, zioz egingo dugu musikarekin. Ze gauza ona. Bueno, ze musuaz, asana joakin, oso ondo. Poliki. Bikain. Nik hemen barrengorri bota ditut, eta niko alberginian bila. Bale, bago, txirrik itxarraka. Bueno, eta egia zan, olakotan zuek ze gustatzen zue, kalen kanpoan itia gauzak, edo batzutan barruan, neguan igual barruan hobeto izaten dira historia hauek. Bani egia zan, kalean dantzatzea gustoko dut, kaleko paretetan, naturan egotea asko maite dut, eta azkenean paretan kalean zintzilikatzen garenean, olako espazio urbanoetan esango genezake, naturari ere keinua egiten diogu, ez? Eta kasu honetan Orekate izaren musikarekin, beraiek harria, bambua, egurrarekin jotzen dabe, naturako elementuak erabilita, gertutasun hori... Zein da adibidez leku bereziena txintxilikatu zeatena eta dantzein dezuena bertan? Naturan edo irian? Iruditze zaizuna zuri ez dakit, edo naturan edo irian. Esan bat, naturako bereziena eta hiri eharrena oleku bereziena. Naturako bereziena nitzat pertsonala, Anboto mendian, dagoen pareta batean, bertara asko joaten naiz bakarri zintzilikatzera, asko gustoko dut, leku hori. Eta irian, nik uste dut kursaleko pareta izango dela ikusgarriena. Eta horra adibidez naturakin esaten dezuna, konexio hori, ez dakit, pentsaten naturan gehiago irian baino edo desberdina? Bai, naturan askoz gehiago, ez? Azkena naturan zaude eta arrasagoa da, zuhaitz batean dantzatzen duzunean, edo harrizko pareta batean, guztiz konektatuta zaude, ez? Eta gainera gure sorkuntza koreografikoaren parte handi bat naturan egin dugu. Baina nik uste du ere kasu honetan, irian dantzatu arren, Orekate izaren elementuekin, naturako elementu horiekin, konexio hori sortzen dala. Egia esan, nik ez dakit, baina gu surfian gaudenian eta derrepente izurde bat ondotikan pasatzen zaizunian, ez dakit, zuek horre ez dakit, agilutxo bat ondotikan pasatzen zaizunian egan, edo momentu bereziak izango dira, ez da? Gertatu zaizu olakoen bat? Bai, begira, azkenengo bideoan, hilargiarekin dantzatzea asmoa izan zen, lortu genuen, eta justo leku horretan zainzuriak egoa zen, eta pilo bat zainzuri, eta negu erdian, sokati zintzirikatu zainzuri zinguratuta. Sentitze ze koreografia bat intzen uten danon artian, txorik eta zure artian. Hori da, zainzuriak eta neu, danok elkarrekin. Gila esan, gauza bereziak dian, naturan olako gauza pasatzen dian, ez da? Eta momentu horiek bizitzeko aukera izatea izugarria da. Bueno, hemen inbiar deuna da, behitu, pusketatxo bat kenduko jozu, azalak kenduko jau, eta txiki ingo deu botatzeko bertara, bale? Egostea zenen joakin batea. Eta inbiar detena da, ebai polenta egosten jarri, ingotena da hementxe jarri,
botako deu bertara esnia, eta ura eta esnia. Jengibre asko gustoko dut. Bai, ez da? Ez que gauza berezia, limoia, jengibre eta hola gauza zitrikuak, hola, bixigarri pixka gaenak. Bueno, Janire, eta badakite bai, labur metraia baten ibili zinala lanen, ez da? Bai, 2 urte zibili nintzen lanean labur metrai batean, 2019an Bebek Amendi Film Festivalean aurkeztu genuen, eta orain dela gitzira arte, onda Europa osotik bueltaka, eta orain ja banabil, 2. labur metraian zentratuta. Bai, ze ona. Eta ze kontatzea labur metraia hortan, zerretaz dijua? Lehenengoa? Bai. Arria labur metraia. Pizka bat, labur metrai horretan azaldu nahi nebana zan, emakumeak gure gizartean harriarekin zelan harremantzen dan, ez? Eta labur metraian basaldu egiten dira emakumeak dantzatzen, emakumeak eskalatzen harrian, emakumeak harria jasotzen, eta txalapartariak harria jotzen. Ona. Eta baldakazu zerbait aurreatzia 2. hontan zer topatuko deun? Bai. Hanboto mendian grabatzen ari naiz, labur metrai hau, Imanol Marrodan artistarekin batera. Eta, bueno, haude ja 2 urte lanean, espero dut aurten bukatzea. Ona. Bale, eskenien luze juten dia olako grabaketak Bai, eta eguraldia, beti eguraldiaren pentsura, denbora ere bai, zaudenean hainbat proiektutan sartuta, disponibilidadeaz da berdina, ez? Karo, eta pentsaten de gaina zule labur metraietan, txintxilika jarri behartzetela, dantzan ibili behartzetela, eta bar, ez da? Hori da, dantza vertikala beti presente. Hori seguru. Ze ondo. Bueno, hemen ikusi zu, barazkit ja, ze itxura dakaen, ja pixkat inda daude, tipula ondo inda, barrengorrik inda eta albergina pixka gutxiago, eta guen, tomate botako dio, utziko deu pixka gehiago gozten, eta gero inbiar deuna daia, kalabazan mamillatea, berta bota, eta montaia egiten hasi. Gero badakite bai, Toti Martínez de Lezeakin basabiltzala zerbaitetan, ez da? Bai, Toti Martínez de Lezearekin dudan proiektua, badago, 2. labur metrai honekin harremanduta, baina zuzeneko emanaldiari enfokatuta. Baina, bueno, ez dizut nahi aurreratu gauz askorik, baina bai, berarekin lanean nago. Zudana txintxilikan ustezu. Airean. Aia, ama, ze ona. Bueno, bagoaz hemen, guk txintxilika, baina behitu, Behitu hau segitu anita, ikuste zu ze itxura hartu duen? Bai. Bagoen, hola da hola, ingo deu gurina bota. Eta ingo deu risotto bat bezala krematu. Eta ja, gurina urtutzen danian, ingo deu arrautza bota, eta ere baina astu, bale? Eta utziko deu prest, gero gure, labian daun kalabazan gainean jartzeko, bale? Oso, ondo. Bueno, eta ja nire, hor txintxilika ibiltzen zeatenian, dantza, ze dantza mota egiten dezue? Edo zein dantzak balio du? Bai, edozein dantza ongi etorria da, dantza vertikalean. Hau da klasikoa, garaikidea, flamenkoa, bakoitza gustoko ondoen dantza. Zein da zuen kasua? Gurea, begira, gure dantzarien artean, datoz batzuk klasikotik, beste batzuk garaikidetik, orduan danaren asketa bat dagoela ustut. Bakoitza azkenean sartu du, beren hortasunak, nortasunetatik jaiotzen diren mugimenduak, ez? Bale, zein da zuriak, adibidez? Nirea, eskaladatik dator eta flamenkotik. Bale. Imaginatu. Egarra, nasketa bikaina. Bueno, bagoaz hemen, Hemen azanen joak eta egosten dazkau. Zein bihar deun gehiago. Nik usten dut hau listoak haula, hoi listo. Hemen geho, arrautza bota bihar dut. Baina guain pixkate pela dago. Botako jota arrautza geho, pixka beranduago, pixka gehiago peltzean nian, bezala ezingo da, itxatzi ingoa dana, kuajatu ingoa esatean bezala, arrautza ingoa gogortu, bale? Baina, hemen, ikustezu ze gauza, hau izango da gaurko bexamela, bale? Zerako itxura. Bai, hau polenta, hau itxura hona daka, konkisten ibiltzen denantzako ez daka itxura hona, horiek polenta bakarrik jaten du eta orduan atzia egiten dio, Ai, ama. Bueno, hau listo, hau itxura hartzen nahi da, hau ingo dugu koipia pixka kenduko jo, koipia gehiagi ez eukitzeko. Eta gaur egun ordun, eskalatzen ebai jarraitzen dezu, edo ja bakarrik dantzan vertikalantzako jartzezea arnesakin da histori guztiakin? Ez, ni eskalada ez dut utzi behar sekula, baina orain bai esan behar dizut, lesionatuta nagoela, oso lesionatuta, bakutza bat egin behar dut ja, eta nire asmoa da,
uda osoko emanaldiak pasatzen direnean, ebakuntza hori egitea. Horre gozu, zauden bezala? Bai, egin behar. Benetan? Ezin dut nire ametsa orain alo batean itxi, eta emanaldi guztiak egiteko, astean 3 2 orduko rehabilitazioa egiten dut gimnasioan, pisuak hartu, giharrak landu, bezaburua... Zorbaldan bate oso gaizki edo? Labruna dauka tapurtuta, da bertan dagoen kartilago bat, orduan besoa zorbaldara eusteko, giharrak ari naiz indartzen, aguantetako, ez? Eta behin emanaldiak pasatuta, ebakuntza egingo dut orduan tarte honetan, Andoni Ormazabalek debekatu dozta guztiz eskalatzea. Ezin dut eskalatu zebez. Txintxo ibili. Bai. Txintxo ibili, Bueno, oso ondo. Eta hor guztia, txintxilika zaudenean eskalatzen, zer mateizu eskaladak, zer... Ez dakit, lasaitasuna, danatik emateizu. Dana, bizitzeko gogoa, harria gertu izatea, naturan egotea, zintzilik egotea, eta batez ere kidearekin, kordadakidearekin, lagunekin sortzen diren harremanak eta esperientziak. Ze ona. Bueno, nire askat bilen guzu eskalatzaile, bai? Oso eskalatzaileak dira. Eta bai, area, azte burua iristea, da xan mendira jonten dira eskalatzea, eta venga. Bai, egia esan, holako gauzetan, azkenian, bueltan dagoen giro guztiak asko lagundu berdure, bai, azkenian, nik esaten nire arrantza gustatzen, baina gustatzen zaitena da, kainabera prestatu arrantzagun, sozidadian bukatu arraia jaten, da dana inbiar da azkenian, ondo bildu behar da historia. Bueno, eta esan bezala, hemen ningo deu, itxoin, kuia bukatzen nahi zaigu labian, oantxi ateako deu, hau gero arrautza botako dio, honea botako deu kuian barrukua, eta bukatzia falta zaigu, baina lehen da bizi jungo gea, erreportaia bat ikustea, Larenako hondartzara jungo gea, eta bertan dago, School Bar, oazen bertara. Eguerdion, Joseba, ongi etorri Zierbenara, Larena hondartzan, School Tabernara. Hau da, nire taberna, ni Esteban naiz, eta sartu gurekin eta erakutsiko dizut zer egiten dugun hemen. School Taberna hasi zen 2018an, argazkintzan ez dakitzen bat urte ibileta ero, aukera izan duen taberna hartzeko nire herrian, eta posik nago. Gure berezitasuna edo, ni nahiko rockeroa naiz, beti ibili naiz musikarekin, ikusten duzuenez, gitarrak alde guztietatik agertzen dira tabernan. Hau da, musika hoben entzuten den lekuan. Ez dakit hondartzan, ez dakit Bizkaian, ez dakit Euskal Herrian, baina mundu guztiak esaten du gauza bera. Hauek dira, taberna honetan dauden diskari preziatuenak. Bata Brother Nance da beste izena, eta bestea Mario Malatesta dena. Nor da Mario Malatesta? Nire anaia. Suerte hon. Gero beste gauza batzu dira, pintzoak, rabak, piparrak, gure piparrak oso gozoa dira, garagardoak. Da 20 garagardo ezberdina ditugu, eta gero eta gehiago izango ditugu. Eta orain, School Taberna ezagut eta gero, prestatuko dizuet gure platurik ospetsuena, glutenik gabeko rabak. Gure glutenik gabeko txibirroak edo rabak egiteko, hauek dira osagaiak. Txipirioiak, gatza eta txitxirio irina. Zergatik, nire lehengusi bat zeliakoa da, eta berak janditzan buratu zitzaigun gurin berezi hauekin egitea. Txipirioiak, justu, hortxe hartutak. Hasiko gara mozten, gure txipirioak hemen bertan, Kantabrikon bertan, arrantzetuta dira. Eta oso gozoa dira. Egia esan, egun hon batean, 80 razioak salditzakegu eta ondo guztiak etortzen da gure errabat astatzera. Hondartzako negozioak edo tabernak, jatetzeak, normalean eguraldi honarekin lan egiten dugu oso ondo. Egia esan, gure hondartza, Zierbenako hondartza, azken bola honetan ospe ona dauka eta egia esan oso ondo lan egiten dugu guztiok. Parkin debaldekoa da, eta eskerraldeko, mehatzaldeko eta Kantabrialdeko jendea etortzen da pilo bat. Behin ja moztuta daukagun, apurbet gatza botatzen dugu, eta gero txitxirio brinan sartzen dugu, nahazteko. Eta gero ja, soberan dagoena, kentzen dugu tamizarekin.
Eta orain, frijitzekara goaz. Bueno, Joseba, hauek dira gure glutenik gabeko rabak, eta bak izunon gauden, Larenan, Zierbenan, Eskul Taberna, zure zain gaude, etorri mesedez, eta gozatuko zu. Haupa, Esteban, artista, egia san, txibirro batzuk, ze simplez, irina, prejitu, eta eharra manjarra, Eta jan. Eta jan, eta barroa, ora, baina, ze gauza gutxo. Bueno, gu hemen jarraituko dugu guria egiten, atea dugu labetikan kalabaza, inbiar diota lagiak enduta honea bota, inbiar dugu hemen, behitu, urak enduko jo, ja egositak hau azena joa, ur pixkat kenduko jo, eta esne gaina botako dio, eta hemen arrautza, eta ekin inbiar dugu. Hemen ningo jotena da, behitu, behin sukaldatuta gero, koipe desente atea zaigu, iragatzi ingoet, bale? Piskat, gero, barruan oso koipetxu ez gelditzeko, bale? Bueno, eta zuk lagunduko diazu, behitu, hau birrindu bihar deu, baina birrindu aurretik, behitu, haure prestatu bihar det, iepa, hemen dako burrata, mai gainen jarri, eta lontxatxo batzukin, zeite zuparre. Lontxatxo batzuk prestatu, hemen, gero, moztuta jarri hemen, bale? Gero nik erabiliko ditut jartzeko kalabazan gainean, bale? Bueno, hor txintxilika ebiltzeko, elikadura, ni pentsatzen dute bai mantendu beharko zuela dieta ekilibratu bat, ezta? Edo nola moldatze zeate? Indartxu egon behar da, ondo jan, baino neurri jan, pentsatzen dut, ezta? Bai, ni egia esan, bueno, elikatzeko nahiko kontzientzia jartzen dut, ez? Guztetan jata barazki ekologikoak hartzea, arratiako gizon bateri, baserritar bateri erosten dutxedaz, eta, bueno, hortuko elikagaia jatea gustoko dut. Ze ona. Osea, barazki salia zea. Bai. Ona, vale. Eta gero adibidez taldian, gute zatenian zerbait itago prestatzea eta elikadura dietista batek iro zuen, nola esan dezu zuek dakazuen elkartian ebai dieta ere bai kontrolatzen dezue? Ez, azkenean jaten dugu, bakoitzak behar duena eta alduena, ez? Vale. Bakoitzak bere erara ito betu. Egune, asaina joak sartu jo labana, biguna dao. Eta ingo detena da gauzatxo bat, esan deten bezala pixkat, kenduko jo goni koipia, ur pixkat, eta esne gaina botako dio guen, krematxua egiteko, bale? Ondo, esne gaina bota, irekin txiki bat emango jo, esne gaina beti komeni izatea irekitzea, eta hemen ingo dutana da, betu, hau barroa, hau geho jarri berdio, eta hemen txiak azu pixkatxukotzeko, bale? Oso ondo. Eta hemen behitu hemen jarri deu, topera jarriko dut, irekin bat eman, eta bueno, arrobian, ez dakit guantxe zehose berrikia eskuartian bakazu, pero pentsatzen dut hor arrobia ere bai lantzen dezuela, ez da? Zemuz dago arrobia de dantza vertikalia? Ondo. Orain arrobi dantza vertikalan Gernikako Txitatoki Zirko Eskolan ari gara klaseak ematen, eta egia esan itxaron zerrenda dugu, ikasle asko apuntatu dira, eta ari gara planteatzen beste agian ordutegi bat ateratzea, kanpoan geratu diren ikasleak hartzeko. Ondo, jendia animatzen ari dela, Bai, gero tantai espazioan kanpoko koreografoak ekartzen doguz, eta orain suertatu da beste aukera bat, beste espazio batean dantza vertikaleko formakuntzak emateko, eta pizka bat horrein zain gauden. Bai. Eta gero ere bai, Bizkaiko Federazioko Eskolatik, iramaten ditugu naturara, eta naturako txoko ezberdinan, batez ere gure sorkuntzako txokoak erakusten ditugu, eta gure ikasleekin partekatu. Ze ona, hori egia esan eskolentzako, eta ze gauza proposa, ez da? Eta zu esan dezuna, gaina naturakin, eta ze gauza polita, benetan. Bueno, inbiardia zu, Janira, hau, berta bota, Bai, eta birringailuakin dena ondo birrindu, bale? bale. Vale, oizue kontu, nik hemen ikusi zu, ja ze xamurra da, ikusi zu, ze, Bueno, goiaratxo bat zutemen laguntzeko pixkat, nahi bazu, bale? Vale, eta hemen ikusi zu ja ze xamurra daun kalabaza barrutikan, Ja dago marmelada bezala, xamurra. Ingo dugu txikitu, botako dugu bertara, eta ja hemen dago gure betegarria prest, kuia betetzen hasteko. Eta dantza vertikalian hasteko, zer da egokilena? Oso gaztetatik hastia, pixkat ja kontzientzibo, pixkat heldua izan bihartzea, o nola da historia? Ez dago adinik. Nahi duzu momentuan, hasi dezakezu
ikasten dantza vertikala, noski, txikitatik hasten bazara dana bezala, Danian bezala errezago, ezta? errezagoa ez, baina ez dago adinik. Baina ez diozu inorrei bialtzen ino, azurin zuzen bezala, ezta? Ez, ate guztiak irekita Ate guztiak daude. irekita daude. Gainera, ikasle bat dugu, nahiko nagusia dela, eta topera dabil, kriston energia du. Bai, Ze hon. Bueno, nik jarriko eta hemen. Betegarria botako dugu bertara, eta adibidez hor klase vertikal bat emateko zenbat ikasle sartzen dira klase batian, zatikan... Gernikako espazio honetan 10 ikasle gaude, barikutan, Bai, eta beste espazioan 8. 8 eta 10, bale. Oso ondo, hau hemen, botako etena da hemen, arrautza bota eta hor gainean jarri behar diote, harra betegarria indiouna, Itxura harra hartu du egia Itxura ederra benetan. Vale. Eta adibidez esan duen bezala, eta ikastoletako tare bai egiten dezuela na orduan, esan dezu. Bai, ari gara orain aurkeztu berri dugu proiektu pedagogikoa, Bai. beraiekin lanean hasteko. Ze ona, ze ona. Bueno, hemen, ze museo itxura hartzen nahi da hori? Primeran, uste Primeran? prest dagoela. Vale, ze da, oso potolo edo fina edo nola Potolo. Potolo xamar. Aian gehiago. Birrindu ondo, igual botako izut ur kantio botako dio. Igual leheno kendu dioten ura ez genion kendu bihar. Baina, bueno, nola kendu dion, pena izango da, baina baitu gauza tingo dugu. Honea botako dugu, hemen pasatuko dugu, eta ur zikinone, horko zaporek bai hartuko ditu. Barra bota, eta dana berrindu. Vale, listo. Hemen. Ze, usai goxua botako ditu horrek ez da? Zeakin? Probatzeko desidatzen dago. Bai? Baitu gauza tingo zu. Emango izut goiara txiki bat, dastatuko zu, eta gatza pixka berbau botako jozu. Uste ez digula bota, eta igual nahiko xosite ongoa, bale? Bale, tori. Eta ni hemen, beitu, ingo deuna da. Jarri hemen gainean, beitu ze berezia, Zan deuna, hau izango da gure bexamela bezala. Gure polenta gaurkoa. Ez dakiz eran sartuko. Zeizea, Zer gertatzea? Dastatu ezu? Hain, ba. Ze? Goxoa. Goxoa dao. Bai. Sosito ez dao, gatzi gabe. Pizka bai, baina oituta nago gatz bari jatera, orduan Bilontzako da, bota pixka. Ez nahi baso ondo bale hola utzi, Txantxasa. Bueno, eta honi jarriko dioguna da gazta gainean, horrela pixkat. Eta emirar deuna da, guain, labian sartu erretzea. Hau sartuko dugu hemen. Hau, labian sartuko dugu erretzea, grill dakau jarrita, zeatik jana inda gau, bakarrik merdan gazta pixkat urtu, eta pixkat polenta kurruskari bezala gelditzia, eta listo. Bueno, eta hor zuen lanean zuk, danetik tokatzen zaizuitia, edo komposatzia, prestatzia, nola moldatzen dezu hori guztia? Begira, Arrobidantza Vertikala konpainian, zuzendaritza artistikoaz arduratzen naiz, koizpen lanaz, eta gero taldekideekin koreografia sorkuntzaz. Vale. Nahiko lan ordun bai, ez da? Danetik ia. Bai, lankarga handia egia esan. Batzutan estresatu egiten naz, hainbeste lanarekin. Eta zer da hoitik kan gehien gustatzen zaizuna itia, o pereza gehiena ematen dizuna? Gehien gustoko dudana da, dantzatzea eta paretan zintzirik egotea. Vale. Eta pereza gehien, bastakit, ekoizpen lana, edo banaketa lana, kontratazioa... Bai, hori ekiditu halko banu itzela izango zen. Bueno, a ber, atea, pixkanaka, orduan, ez da? Bueno, hori, orduan ja, xamurra eta hona gelditu da, ez da? Nik ustut baiet. Primeran, bale, nik hau pikatuko de pixka, esan deun bezala gero pixka berde botako jola gainetikan. Hemen perezi pixkat, eta limoi hori bai, ingo diotena da, pixka raiatu, azala bakarrikan botako dio limoiana. Normalen goxo izatea azala, barruko baino. Eta, bueno, imiar deuna da. Hau oso atento ibili berga, oso goian dao, oso bero dao. Eta atento bestela erretzen bada, lan guztia pikutara jute zaigu. Ez kostatu dena eta gero. Kostatu dena eta gero, gainia. Bale, orduan, behitu gain testura bikaina daka, ez da? Ingo deuna da, hau garbitzea botako dugu. Horrela xe, hau ere bai hartu, hau organikoa hemen. Oso ondo, eta txukun eta garbi, oso ondo. Bale, hau honea. Eta honea. Eta, bueno, lana bizitzan lana da, oseiten zu lanaz aparte, ez dakit, ze hobi dazkazu, ze gustatzen zaizu itia.
Baskalatzea, Bai, hori kontatu duzu, bale? eta lagunekin denbora pasatzea. Vale, Bai. eta lagunekin ze jutezea, o sinemara jutezea, ondartzara, o kaletan terraza baten esita hortxe gelditzezea. Ez, mendira joatea asko gustoko dut, aldeik eta denbora gehiena mendian pasatzen dut, aldapan gora, eta horrelakorik egiten ez dutenean, antzerkira joan, emanaldiak ikusi, kontzertuak, bai, gure kultura. Geldikan entze baten nintzat, ezta? Ez dakit geldirik egoten. Ez dakazu itxura, ez. Bueno, hemen txartuko dugu, ni uste hemen sartuko zaigura. Beteta geldetuko platera, baina, bueno, txukuna geldetuko. Bueno, goaz, honexen bila. Oi, ama, ze kolore polita hartu duen. Ai, ama, earrein dugu gaurkoan ebai. Iuhu! Bueno, orduan, bihar, martxoak 15, kursalean, zazpitan ez banez nazten, ez da? Zazpitarditan lehenengo pasea, eta bigarrena, amaiketan. Vale. Eta, bueno, bertan, nola zan? Dendu. Dendu deitzen da, zen nahi du esan dendu? Dendu, oreka, egonkortasuna esan nahi du. Vale. Eta azkenean mesua bizirik gaude, oreka bat dagoelako, Vale. eta baita ere, Ona. bizirik gaude, ondo elikatzen garelako. Bikain. Oso gauza polita. Bueno, bihar, ezaztu, bihar bertan. Bueno, nik botako jo eta horrena krematxo hau. Bihar danok, kursalera. Bihar dano, kursalean, kanpuan. Eta, bueno, hori da, forua eta nola dijoa historia? Foroa bete arte, ez dira sarrerarik behar, azkenean dendu emanaldia de feriaren programazioaren barruan dago, eta, bueno, gonbidatzen dut jendea alik eta azkarren bertara joatea, lekuarik hartzeko, ez da? eskeratzeko. Vale. Bueno, behitu, gaurko Ederra. kuia prestatu deuna, Hortxe dago. Bueno, bilun artian jango dugu hau, bizarko indarrak hartzeko, bale? Hori da. Nik dantzan ibiltzeko, baino lurrian. Bota bostekua, arrakasta asko, eta ondo pasa lagunak. Iar arte. Jo, pelaio.